Eta pentsatuko bazenute gure moralitatea, legeak, zoriontasuna bera ere, familia egitura soil batetik etor daitezkeela? Hori da, hain zuzen ere, gaur aztertuko duguna. Koreako eta Kanbodiako adibide kontrajarriak erabiliz, ikusiko dugu odollerroak nola moldatzen dituen gizarte osoak. Eta sinesti, uste duzuena baino asko sakonagoa da. Historia hau Kanbodian bertan hasten da. Bertako egilak Koreako ikuspegi patrilinealarekin hasitakoa 5 urtez bizi izan zenan. Eta esperientzia horrek bere mundu ikuskera guztia goitik behira aldatu zuen, oinarritik. Eta baina dena galdera simple bezain sakon honekin hasi zen. Pentsa ezazue, noren biloba da benetan zalantzarik gabe zure odolekoa. Erantzunak ikusiko duzuenez, bi mundu erabat desberdin eraikitzen ditu. Hauxe da hain zuzen ere giltzarria. Egilearen lagun kanbodiar batek horrela botazion galdera. Pentsa ezazu, zure semeak saiotako aurra alda ziurrago zure odola, ala zure alabak saiotakoa. Galdera horretan dago bi gizarte eredu hauen arteko arrakala guztia. Ziurtasuna, hitz hori da dena argitzen duena. Atal honetan, ikusiko dugu familia egiturak eta ondorioz gizarte osoak nola eraikitzen diren odol lerroaren ziurtasun horren arabera. Logika oso simplea da, egia esan. Gizarte patrilinealean aitaren lerroa da garrantzitsuena, baina beti dago zalantza puntu hori ez, aldiz matrilinealean amaren lerroa erabatekoa da. Ez dago zalantzarik. Zure alabaren semea aita odozin izan da ere beti izango da zure odolekoa, eta ziurtasun horrek benetan den aldatzen du. Eta horrek, noski, ondorio praktiko zuzenak ditu egunerokoan. Korean, sistema patrilinealean, abizena eta oinordetza aitarengandik semearengana doaz. Kanbodian, aldiz, sistema matrilinealean, abizena amarengandik etor daiteke, eta lehen edo azken alabak heredatun du etzea. Ikusten duzue? Bi mundu paralelo dirudite, baina arau bakar batatik sortzen dira. Goazen Kanbodiara ikustezagun praktikan nola funtzionatzen duen. Gizona emastearen etxera joaten da bizitzera, eta dibortzioa gizona joan egiten da besterik gabe. Haurrak berriz jakina, amaren familian geratzen dira. Zergatik, ziurtasunagatik, odollerroa amaren bidetik doa, inolako zalantzarik gabe. Baina kontuz, desberdintasunak ez dira hor gelditzen. Orain sartuko gara sakonenean, kode moralean. Eta hemen bai, bi munduan arteko talka izugarria da. Moraleren desberdintasun hau ulatzeko, Kanbodiako ipuin txiki batek argi guztia emango digu. Historioa tximino bati eta banana bati buruzkoa da, baina bere irakaspenak gure uste moralak hankaz gora sarriko ditu. Ipuinaren irakaspena, tximinoaren trebetasuna da. Pentsa ezazue une batez honetan, guk lapurreta deituko genioke ez da? Bada, haientzat, trebetasuna da. Ez dago inolako epai moralik, gertaera baten konstatazio hutsa baizik. Honek, gure balio eskala osoa kolokan jartzen du. Orduan, zergatik desberdintasun izugarri hau? Iturrien arabera, gizarte patrilinealetan dena aitatasuna ziurtatzearen inguruan dabil. Zure ondarea, zure semearen semeak darraiola bermatzeko zer egin behar duzu, zure errainaren sexualitatea kontrolatu. Eta kontrol horretatik sortzen dira hain zuzen aura moral zorrotzak. Jardezagun beste adibide bat, areta deigarriagoagian, ustelkeria. Guretzat ustelkeria dena Kanbodian beste logika bati jarraitzen dio, helburua ez da norbanakoa aberastea, baizik eta aberastasuna sistema osoan zehar birbanatzea. Egileak deskribatzen du nola funtzionatzen duen. Dirua behetik gora doa, karguz kargu, eta goian biltzen da. Gero, liderrak, errege munduko bat balitz bezala, herrialdean zehar bidaiatu eta diru hori jendean artean banatzen du. Ustelkeria baino gehiago, aberastasuna birbanatzeko modu bat da. Beraz, bi familia egitura, bi kode moral, eta ondorioz, zer? Nolako gizarteak sortzen dituzte bi eredu horiek? Bi bideek oso helmuga desberdinetara daramate. Hemen, egilearen ondorioa oso deigarria da. Alde batetik, gizarte patrilinealak, Korea, Japonia, lehiakorrak zaratasuak, garapen ekonomiko azkarrekoak. Eta bestetik, matrilinealak, Kanbodia, Tailandia, baketsuak, lasaiagoak, eta antzadenez, zoriontsuagoak. Aberastasuna ala zoriontasuna, hori da galdera. Baina datu eta konparaketa hauetatik harago, zer da benetan ikasgai garrantzitsuena bidaia honetan?
Egilearentzat aurkikuntza pertsonal eta sakona izan zen. Hau egilearen hausnarketa pertsonala da, eta zuzenean lotzen du Jane Austenen txarrotasuna eta aurreiritzien lanaren muiarekin. Gure ikuspegiak besteak ulertzeko eta maitatzeko nola mugatzen gaituan erakusten digu. Eta azken finean ikasgaia hause da. Gure realitatea neurtzeko erabiltzen dugun erregela, gure normaltasuna, ez da universala. Gure betaurrekoekin beste kultura bat epaitzearen arriskua zariara, beste mundu batzuk posible direla onartzea da lehen pausua. Eta honek, azken galdera bat uzten digu airean guretzat. Gaur egun moral deitzen diogun horren zenbat da benetan aspaldia jastu genuen sistema baten oihartzun bat besterik ez? Agian jada existitzen ez den mundu baten logika errepikatzen ari gara? Zergatia erik jakin gabe? Horixe da gaurko gogoeta. Eskerrik asko gurekin izateagatik.